Kaixo, Nur Musaik naiz, ungikoa naiz, eta, islamari buruz hitz egingo dut. Al-Isra wal Mi'raj bada gau bat non gure profeta Muhammad bidai bat egin zuen Mekatik Jerusalemera, eta gero hortik zeruan igotzen joan zen, Allaharekin hitz egin zuen, non eman zion opari bat, eta da otoitz egitea. Zieran Jainkoak eman zionean otoitz egiteko agindua ziren 50 otoitz egunean, baina asko zirenez, eskatu zion Jainkoari jeizteko pizka bat kopurua, eta jeitzi zen 5eraino. Egun honetan gogoratzen dugu otoitz egitearen garrantzia, ze azkenean ez da Jainkoak behar duen zerbait, baizik eta geuk behar duguna. Jainkoarekin harreman hori izatea lasaitasuna ematen digu, eta azkenean guretzako da momentu bat erlasatzeko, usteko estres guztia eta rutina eta gauza guztiak usteko atzean, eta zentratzeko, lasaitzeko, eta Jainkoarekin gure harremana hobetzeko.